Kaixo guztioi, dakizuen bezala, pasaren kurso politikoan hasiera eman genion Iparrorratza zikloari, hain zuzen ere trebakuntza politikorako ziklo bati, eta egia esan oso positiboki baloratzen dugu, bai agenda asko parte hartu zuelako, bai asko ikasi genuelako, eta pertsona bezala ere deno parte hartu genuen guztiok asko hasi ginelako, baina bereziki ere esan bat dugu, uste dugulako baliogarria izan zela, trebakuntza eredu berri bat martxan jartzeko eta guztion artean ere ondo pasatzeko eta ikasiz eta irakasiz ondo pasatu daitekela demostratu genuelako denak elkarrekin. Eta udazken honetan berriro martxan jarriko dugu Iparrorratza zikloa. Zer izango da? 4 saio presentzialeko osatutako ziklo bat izango da. Herrialdeka banatuko dira saio horiek eta gutxi gora bera 25 pertsonako lagunez osatutako taldeak izango dira. Eta pentsatzen dut, galdetuko diozula zuen buruari zer ikasi dezakegun, 4 saio horretan, ez? Egia esan, oinarrizko trebakuntza da, beraz, oinarrizko planteamenduak izango dira, esan bezala edukiak ez dira izango goitik bera, baizik eta denen artean osatuko ditugun edukiak izango dira, baina bereziki atzera begiratuko dugu eta beraz nondik gatozen aztertuko dugu, ezker abertzalearen, sozialismoaren eta feminismoaren historiari erreparatuta, aztertuko dugu nun gauden, egoeran azterketa eginez, baina bereziki zentratuko gara nola egin dezakegun aurrera, nora goazen, eta beraz bai egungo estrategia eta gure proiektu politikoa hausnartuko dugu denak elkarrekin. Eta nolako saioak izango dira, garrantzia ematen diogu, elkarrekin batu, elkarrekin partekatu, eztabaidatu, hausnartu eta elkarrekin jakintza kolektibo bat eraikitzeari. Beraz, saio oso parte hartzaileak izango dira, eta ez dudatu, deno du zer ikasteko, baina baita ere zer irakasteko. Udazkenean, denok Iparrorratza zikloan.